Kanadako autoktonoen erreserba horietan. Euneko laro gehia da pobrezia mailaren azpitik bizi. Euneko irurogeita bostak ez du ur edangarrik. Olio bide hori bezalako proiektu handiek bazterrak suntsitzen dituztelako. Why do we have to fight to go on our own territory? Bojoka tresna edo izan da bauri ekonomia oztopatzea. Kanadako ekialdetik mendebaldera doan bide nagusi hori blokeatuz.